Bai, egia esan oso ongi atera da, 7. eskola soberanista. Gure buruari ezarri genizkion helburuak ederki bete ditugu, eta beraz onuragarria izan da. Gu bagenun asmoa gaurkotasuna aztertzeko eta etorkizunari begira jartzeko, kolektiboki, foruna osatzen dugun talde eta fundazio guztien arteko eztabaida eta gogo eta baten bidez, eta hori lortu dugu. Eta hasieratik esan genuen moduan, begi bistan gelditu da nazioa, estatua eta burujabetza gaur egungo eztabaida politikoan erdigunean daudela, eta soberanismo eraldatzaileak oso ongi kokatuta gaudela erdigunean dauden galdera eta elementu horiek ezkerretik erantzuna emateko. Hain zuzen ere, beharbada ezkerreko beste sektore batzuei gertatzen etzaien moduan, beraiek nolabait lekuz kanpo gelditzen direlako, beste esan dutelako nazioa, estatua eta burujabetza historiatik kanpo zeudela jada. Hemen berriz ikusi da ezetz, lehenbiziko hitzalditik hala nabarmendu zen, eta beraz orain inportantea da ezkerretik planteatzea nola formulatzen den 21. mendean nazioa, nola formulatzen diren nazioa, estatua eta burujabetza, argi baitago beste mundu bat eraiki ahal izateko, behar direla beste mundu batzuk irudikatu, eta une berean eta batez ere adierazi behar dugula badugula gaitasuna gaurtik transizioa egin eta mundua aldatzen hasteko. Hau da, ez itxaroteko zerumuga batea iritsi arte, baizik eta ja gaurdanik gauzak termino hauetan aldatzeko bizitza baldintza materialak eta jendartearen antolakuntzan urrats benetakoak eta emankorrak emateko.